euskal zinegile gazte bat ekarriko dugu, bera izan da gure gonbidatua, Jone Batzuetan izeneko pelikula luzea egin duelako, eta zinemaldian besteak beste, saritu ere izango da, egile berrien saria jasoko du, eta bihar bertan estreinatuko da bere pelikula gure karteleratan. Biba, Sara Fantova! Kaixo, Sara. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Esakaba bat. Ondo? Bai. Ondo? Arratsaldeon, Sara. Ongi etorri. Zer moduz? Ondo. Eseri lasai. Bai. Sara, zer moduz zaude, bihar estreinaldia? Ondo. Bai, ez zaude urduri? Bueno, apur bat bai. Izan da bide luzean año heldu arte, así que bai. Baina posik eta gogoekin. Pozik eta gogoekin, gure zine aretoren batera joango zara zure pelikula ikustera? Bai, bihar eratu nahi zine lagunekin bazkaltzeko eta gero goaz lehenengo sesiora, lehenengo aldiz jarriko dela Alondigan Bilbon, eta haiekin joango naiz. Orduan plana eginda daukazute. Bai. Bihar zine plana eginda dago. Bai. Ze ongi. Bueno, Jone Batzuetan izena du zure estreinako film luzeak esango dugu, ezta? Zergatik Batzuetan hori? Azkenean Jone dago nera bezarutik helduarorako momentu hori, igarotzen, eta dago momentu baten non bi munduren artean topatzen da, bere etxean bere aitak Parkinsonarekin dago, eta etxean egoera aldeatzen ari da, rolak aldatzen ari dira, gaixotasunarekin, eta bitartean Bilboko aste nagusia da, Jone Bilboko konpartzekin jaietan hartzen du parte, maite mintzen da, lagunekin dago kalean, eta orduan Jone bi mundu hauen artean dagoela, batzuetan da bat, beste batzuetan da beste bat, zaintzaile, laguna, orduan bi mundu horien artean beran orden topatzen, apur bat. Sara, oso ongi laburbildu duzu, zure pelikula labur-labur, baina guk irudiz ere laburbildu nahiko genuke. Hementxe, Jone Batzuetan. Eta zabiz pentsetan. Jone? Jone? ¿Y tú con quién vives? A ver. ¿Jone? Yo con mi aita y con mi hermano pequeño. Yo vivo en Madrid. Es que no he estado nunca, ¿eh? ¿Y te irías? ¿A Madrid? A cualquier sitio. A veces sí, otras veces no. Hortxe, Jone Batzuetan aitaren paperean Jose Amengoetxea, protagonista Olaia Guaio eta bere izparena Elorri Arrizabalaga. Eta Bilbon girotua dago. Bai. Haze lekua, gainera aste nagusia delako, ezta? Bai. Etzen erraza izango hor lan egitea, ezta? Giro horretan lan egitea? Ez, erronka batzuk, erronka bastante planteatu zizkigun, Bilboko jaieren kontestuan grabatzea. Benetan grabatu zenuten Bilboko? Bai. Ez zenituzten bestelako festa batzuk sortu esango dugu? Ez, ezinezkoa da Bilboko jaiak rekreatzen saiatzea, imposible. Grabatu behar genuen hor benetan. Orduan izan zen, planteamendu luze bat, ekipoarekin 2 urte aurretik joan ginen, 2 urte jarraian, apur bat ikusteko zelan grabatu behar genuen, zelan planteatu behar genuen rodajea. De hecho, aurreko urtean 2022an Andre Urekin dela argazki zuzendaria joan ginen irudi batzuk hartzen, Txupindazokoak eta Marijai erretzen duten momentukoak. Eta orduan izan da, lan oso luze bat, Bilboko konpartzekin, Kaskagorri eta Granbarekin asamblean planteatu gure proiektua, haiek ere zen planteatzen ziguten, zer zen oberena jaietan grabatzeko, eta apur bat kaotikoa dena, baina azkenean lortu genuen bai. Ez zinen damutu momenturen batean, ideia hori iduki izanaz? Ez, inoiz. Uste dut naiz eta barronka bat izan horrelako kontekstu baten grabatzea, Bilboko jaiek eta kontestu hori oparitu zigutena, ematen diote pelikulari kapa bat, azkenean oso bizi dagoena, eta hor gertatzen ziren kasualitateak zoria, eta kaos hori moduren baten pelikulan isladatzen da, eta oso bizirik dago, orduan ez nahi inoiz da mutu erabakioz, ez. Malagako zine jaialdian saritua izan da pelikula. Bai, aipamen berezi bat jaso genuen. Aipamen berezia jaso du, espero zenuen aipamen hori? Ez, guretzat ja
pelikula bukatzean, azkenan pelikula sortzen da oso kontestu txiki batetik, ez? Nire unibertsitateak eskak Bartzelonan dauka programa bat ikasle hoien pelikulak garatzen laguntzeko, eta kontekstu horretatik sortzen da, ez? Orduan, ez geneukan espektatiba askorik, gero ja, ez dakit zinemetan eta horrela egoteko, ez? Orduan, genituen espektatibak pelikula hon bat egiteko, baina ez genekin oso ondo bide topatuko zuen, ez? Genekin bide bat topatuko zuela, baina ez zein izango zen. Orduan, Malagan esan zigutenean estrenatuko genuela hor, super posik da, aipamenarekin asko posik, ez? Ze azkenean, sari hauek emoten diote pelikulari bultzada bat, ez dakit, jendea ezagutzeko pelikularen inguruan hitz egiteko, ez? Eta orduan, azkenean, ia bihar zinemara jendea animatzen den. Ez da gainera sari bakarra? Ze Donostiako zinemaldiko EITB-ren galan, egile berriak saria jasoko duzu? Bai. Horrek zer esan nahi duzuretzat? Azkenean, oso pozik ere jartzen nahu, sari honek, eta niretzatera da, beste bultzada bat, lanean jarraitu alizateko, eta pelikulak egiten jarraitu alizateko, hemendik ematen didaten beste bultzada bat, bai. Eta kritikak ere, ez sariak bakarrik, ez da kritikak ere onak jaso ditu, gustora zaudete, jasotako kritikekin? Bai, oso gustora. Azkenean zu pelikula egiten duzu zure lagunekin, zure taldearekin, eta ez dakizu oso ondo kanpoko jendeak nolak jasoko duen, bai publikoak zein kazetariek, orduan jasetzen ari garen iritziak eta hitzak oso politak izaten ari dira, azkenean sentitzen dut lortu dugula jendeak jasotzea pelikula guk pentsatu dugun modu berdinean, eta horrekin inago super satisfetza, eta oso pozik, bai. Bueno, aktore veteranoak esango dugu, Josean Bengoetxea, aktore berriak ere, bai? Olaia esate baterako. Nola izan da uztarketa hori? Azkenean, Olaia Elorri, haien lehenengo aldia zenez, pelikula bat egiten, eta Ainhoa Artetxe eta Josean Bengoetxea lan gehiago egin dituzte, orduan hor topatu bat genuen oreka bat, eta azkenan Ainhoa eta Josean adaptatu dira besteen gana, orduan izan da beste lan mota bat, ez dik ezien gidoia eman lehenengo momentutik ikasteko, zinok izan da beste prozesu bat, nik ikasi dut haiekin gidoia, ziginen improvisazioekin, pelikulan agertu alko ziren estenak planteatzen, baina ez gidoian zit, eta gero gutxinaka, ziginen gidoia sartzen, eta apur bat haiekin lantzeko eta erakusteko zer esan nahi zuen pelikula bat egitea, zer esan nahi zuen antzestea, baina beti moduren baten, que no se note mucho gaudela pelikula bat egiten, eta haiek ere egoteko oso aske eta oso lasai geunden kontekstuan, ez? Ikusi zaitugu film laburrak egiten, film luzeak modu kolektibo batean ere bai, orain zure opera prima aurkeztu duzu, serie egintzan ere bai, etorkizunerako zein da zure ametsa? Lanean jarraitzea, eta posible bada lanean lagunekin jarraitzea, pelikula gehiago egitea, bai nireak, bai nire bestekideenak, eta sinema egiten jarraitzea, hori izango zen nire desira, bai. Eta hemen Euskal Herrian egitea beste desira bat, bai. Bueno, momentuz jone batzuetan bihar zinema saletan izango dugu, hortxe duzue aukera Sara Fantobaren opera prima ikusteko. Sara, eskerrik asko etortzearren,